Etorriak, egunon, ibilaldi gidatu da antzestu gontara, gaizter emango dugu hasiera, baina hasi aurretik argi batzu. Talde koizkorra izango beha eta eskatzen dena da, danak batera jutea, baina aldi berean talde txotan eginea, bai? Danak batea, baina talde txotan eginea. Bizkate kontraesan da emateu, baina galesiko dugu, bale? Orduan, plazarik abitu beharrean, lehenengo dantzarik izango ditugu, ibilaldiari hasiera ematen, eta hor eguzkitan goxo-goxo, hortikan abituko behar. Eta goratu, danak bateratxu, baina taldetan ibitzia eta maskarriak eta distantzik eta neurri guztik bete eta egin ibilaldi. Eskarrik asko etortzeatik eta gozatu. Ara horbiduko behar bukalekoekin hasiera ematea gaurko ibilaldia. Gaurkua jarriko dugu, agian txuri beltzeko. Gaurkoa ari bat da lehena, eta oraina lotzeko. Nondik gatozen jakin behar baita, gaur zer geran ulertzeko. Denbora eta errotarri bat, biak gira eta bira, ta ilian duten, dena handitik txikira. Akezkon bada errota bat da, haralen pausua tira. Histori batzuk eotitzagun, goazen lehen geltokira. Leheneko entoki hauxe dugu, akezko errota.
Eta, bueno, nahi esan diate bizkak gidari lanak edo itxeko, eta ez dakit oso ondo nola hain gidari lanak, eta ordu ni okorritu zaitena bain ninguet, eta hoxe izangoan ere lana. Bueno, ez dakit errota batek nola funtzionatzen duen gutxi gora bera badakizuen, pentsatzen imaginatuko dezutela gehien txuonok, baina ikuste zuen hemengo hau, putzu hau, batzuk piztina igual deituko diozue, ez dakit hemen akezkokok nola deituko dioten, baina nire etxiare garai baten errota zan eta guk botana deitzen genian, deitzen dugu ni behintzat botana. Ez dakit igual etxe batetik bestea edo aldatuko deizena, baina tira, botana. Eta kontatuko izue histori bat, ez da justu etxe hontakoa, baina zarrekusik baduka justu leku honekin. Nei Maiu Xabiera zana kontatu ziten, eta gero da bertxotan ere jarri non, baina nik oain kontatuko izue histori joik. Ez dakit badakizuen nun dagoen Suizparro baserria, hor Galarditik, Behibategira tartean, hor herribide bat badagoinez eta seguru ni noizue pasako zinaten eta han ezkerreta paso bat dago, pantanoz eta osauta eta han atzian, momentuan Suizparro baserria. Eta han biziometzen gizon berezi bat, eta ez izena jarri ometzieten Sumagezur. Orduan pentsatuko ze gutxi gora bera, Sumagezur zeatik izango, aber gaztiak zeatik izango, pentsatuzue, Sumagezur zeatik dituko zioten. Menditik etortze zalako? Sumenditik? Sumagezur, sumendi, menortik. Sumatu zer da? Zuek erabiltzen sumatu hitza? Zer da sumatu? Eta gizten nola esplikatu. Antzematu, sumatu, edo asmatu ere izan daiteke, bai? Asmatu. Hoi da, gezurrak asmatzen zituen. Baina gezurrak ez zituen asmatzen jendia izirila sartzeko edo malizilekin da ez bitzikita. Gezurrezko historiek eta asmatzen zituen jendi parra inazteko eta jendiak ondo pasatzeko eta jendiak asko matio mentzun gizonura eta Sumagezur deitzen behitzen, baina kriston gezurrak asmatzen behitzen. Eta gizona momentzan eiztaria. Eiztariek gezurrak esan den da abilan izatea. Eta eiztaria momentzan gizon hau, eta behin basarreko lanak eta gara isamar bukatu momentzitun, eta udazken da momentzan eta udazkenean bakizue usuak pasatzen diela Euskal Herritik. Eta eskopeta hartu mentzun eta jo momentzan urkamendi ez parkatu. Bulandegi mendia jo momentzan. Gaur egun ia ez da existitzen, ia eskaladorakin eta kendute baino, hor Suizparron beste aldean, adun aldea, dago Bulandegi mendia eta area jo momentzan. Eta jarri momentzan han, zai, bere eskopetakin, usuen eiz pasako. Baina zai, eta usue pasatzen da gintzen, aspertu. Eta orduan etzan da jarri momentzan belazian, zerua behi da, eta loa hartu mentzun. Eta batien, entzun omentzun lo zeola hotxa, izugarrezko hotxa, abioi bat pasako balitzela izugarrezko hotxa. Eta esnatu inomentzen da begi zabaldu mentzun. Eta batien dana ilun omentzen. Bakizu ezatik? Zaten hainbesteko uso banda etorri zala, eguzkia eta bat intzula eta inguru dana ilunpien gaiatu zala. Eta horrekin sustoa eta hartu mentzun eta eskopetan bila jo omentzen da hasi omentzen gora apuntatzen, baina orduako uso banda hori pasa, eta ja berriz eguzkia argi ikusten mentzun. Eta pentsatzen mentzun, usuri nolatia jongo dituk bat, bazekit. Oik Afrikatik etorrituk, eta kriston eharri nioiko hie. Eta oik akezkoko botana jongo dituk usuri ureak eta are esekume erdi. Da, ara, eskopeta utzi mentzun, eta etorri mentzan, han atzeatzetikan, isilik etorri mentzan, eta hemen da honetza txabola honen pari ez dakik, garai hartan nengo zen, baina imaginatu, hemen egontzala, zai, da, arrimatu zenien begikola jarri omentzitun, botana, eta dan omentzun, jota, usoz beteta, danak uda jaten ementzun, hola, danak ziprestinak eta ateatze omentzituen da esan mentzun, hor, txabola hortan, sagartzaku bat ba omentzean, sagartzaku bat, hundi bat, zaku hundi bat, da, jota, hartu mentzun sagartzako, eta da, ureta salto egin mentzun. Eta rakata, usua bilduta, zakun bilduta, ana egin nuen, usua bilduta. Igeri jakinez, eta zaku beten unian, ureta atea ezinik eta enborra zalakoan, jota enborrati, da eskue antzi, da etzala enborra, erbila izan, da erbila gu hartu, eta usuak eta zaku hortzetan hartu, da, botanatik, kontatzen mentzun. Da, ala zaku bat erbila hortzetan hartuta bau mentzi joan, etxea birian, da, hanketan kiston karga. Ze pasatzen, kiston karga. Da, bezalako petril batien eseri ometzan, botak endu ometzitun da, bota dagoitzen zazpi amorra ementzeu da.
Eta hori omentzan, suma gezurre kontatzen, gezurreitako aztak sinistuko ezuena ez. Piskat igual bai, dan ez. Bueno, hoxe hemengo notanekin okroitu zaiten historioa, Maiu Sabia kontatutakoa, eta gehi horre momentzitun, suma gezurrek, nahi beste batit, norbait baldin bati beste historio bat, guztua atiko denduko edo nik bintzen. Eta hoxe, oain antzerkitxo bat edo badaukagu hor ikusgai, ez dakit nola ingo lehen. Aha, bale. Errota ikusteko aukera omen dago, kanpoti bakarrik barruez geha sartuko, orduan txandan, bai? Bale, orduan talde txikigitan inda, zenbateko taldiak ingo ditugu? 8 taldiak ingo ditugu, bale? Eta txandan, pazintzilekin, jungo geha barrun daukaten altxorroi ikustea, bale? Ondo, eskerrik asko. Eta honek ikustu nola, hori bat. Eta sokotatik badakigu, pues nola ina lanian eta. Lotik, txikitutak, eta hemendik, honean gerina, honean lorezla. Zerratik, Oinarri eta zeta, gero errotaren eta nik jai izatako, Zako eta arria lutarazkau, arria zerberrino pikau, uste den mailu espezial batek. Mailuak, honekin pikatzen da eta gero honekin gaztatu da. Eta horrekin koskaketa, atzea behitzea, hiri Egunon, etorri zareten guztiei. Hemen atzean duzuen errota, akezko errota da. Errota mota asko dago, baina funtsean guztien material solidoa, txikitzea, zehetzea dute helburu. Errota hauek funtzionaz zezaten, alegia mugitu ahal izateko erabiltzen zen indarra desberdina izaten zen. Eskulanak, animaliak, haizea, ura, eta abar. Garai batean, errota ugari zegoen, Zizurkilen eta Izondo bailaran ere. Akezko errota, 18. mendekoa da. Eta lehen erreferentziak 1703 urtekoak dira. Garai hartan, akezko errota udalarena zen, eta errentan jartzen zuten. Jakin nahi zen batengatik? Begira, 64 dukat, edo garai hartako urrezko txanpona. Erramu egunerako garia nega bat, 50 kilo gutxi gora bera. Eta 40 bolbora libra, kilo erdia. Zizurkegoan ramari jaietarako korritzeko zezen bat. Eta ez hori bakarrik. Zizurkilko jaietan, suzidia gotatzeko konpromesua. 1749 urtean, errenta garesti atera zitzaion Joanes Etxeberriari. Gerrak tarteko udalak errota saldo egin behar izan zuen. 1810 urtean, Jose Manuel Arizmendi erosi zuen. Errotako tratua hauxe izaten zen. Jendea 10 kilo hartorekin etortzen zen errotara. Errotaria kilo batekin geratzen zen, eta jendea bueltan 9 kilorekin joaten zen etxera. Akezko errota bada 30-40 urte itxizela, baina edozein momentutan irekitzeko txukun mantendu dute bertan bizi diren ondorengoek. Bitxikeria bat, akezko izena nondik datorren jakin nahi? Badirudi, akezko akets hitzetik datorrela. Eta aketxe, ebakia edo mozketa esan nahi du.
Atera kontu! Eta guain, denen arten, kanta bat kantatuko dugu errota azkar maitea, eta ez dugu Lourdes Iriano eta Xabier Leche ez dela kantatuko horren ondo, baina saiatuko gara. Errota azkar maitea, uraren ertzean, uraren ertzean da, basatik beltzean, negar egiten dezu, aleatxetzean, ni ere triste nabil, zuta zoroitzean, negar egiten dezu, aleatxetzean, ni ere triste nabil, zuta zoroitzean. Zotin sekua daki errotarriak, itzalitako itzardirtirak dira neretzat zure begiak. Izar eder bat dago orgoiko lekuan, errota zarra berriz errekazokuan, bere biziko pena badaukan barruan, ezin gindezke bizi elkarren onduan, bere biziko pena badaukat barruan, ezin gindezke bizi elkarren onduan. Bizitzaren legea nahi deton hartu, ala beharra orain ez hartu, berez doana zertan behartu. Errota zar maitea, uraren ertzean, uraren ertzean da, basati beltzean, negar egiten dezu, aleatxetzean, ni ere triste nabil, zuta zoroitzean, negar egiten dezu,
dio batzuk berrik bazeretelako, zizukil behetik gatoz, Josarri plazan abiatu geha, akezko errotan geldialditxu egin dugu, eta hemen, hirugarren gunea dugu, hilerria. Esan ziaten unea etortzien, zerbait nik ere egin nahi nun, eta etorri nintzen kotxe hartuta lehengo hastian, eta gaur bezalako egualdia zegoen, eta pixka suma ebili nintzen, zoize kontatu, osea. Eta hilarria berez leku tristetzat edo hartzen dugu, ez da igual lekurik atseginena, barruak eta mugitzen dituen lekua da, eta gainera zizokilgo hilarriak ingurura begiratzen baldin badegu, ez da bazpareko lekua, zirkuliko lekurik politenetako batian kogatua da. Eta horri tiraka, kuadernua eta bolígrafo hartu nituen, da normalen bertsuak eta idazte ditut, baina honako olerkitxo hau atera zitzaiten. Azken zehazka jarri jot izen buru oso nostalgiko eta jarri nintzen da. Ilargia, hilberan, hilberria. Hilkanpaiak, hilkutxa, hilarria, hilerria, hilenerria. Begiratu ingurura, ara nora sortu ginen, mundura. Begiak ireki, genituenian emeki, zertzen gure lurra, sustraiak eteteko beldurra. Baserri, belardi, mendi eta baso, dioten zerua lurrian dago akaso. Hango punta, zarate, urkamendi, tabernio, hemen jarri ziguten azken zehazka propio. Agian ez da goxoa azken zehazkarako pausoa, baina ez alda polita, paraje hauek ikustea betiko begiak itxita. Gelditzean bihotza, dena malko, dena hotza, tristia omen da eriotza. Baina batzuk iztean begiak, erdiak, beste batzuk begiak ireki, emeki. Ara zer den haien lurra, haiena ere sustraiak eteteko beldurra. Han ernio, urkamendi, han zarate. Bizigera, eta kanta eta dantza ezagun hile arte.
Zizelaren hotsa entzun zen, gau eta egun. 10 aurpegiak irudi bilakatu ziren arte. Hori egia baden edo ez zen, etorri, eta ikusi nola gertatu zen. Bukatu zuen lana arginak, harria eramaten, haze aleginak. Eta eguna gau bilakatu zen, eta gizaseme haienek ez zuten kontsuelorik aurkitzen. Argizaiolak argitu dezala, hildakoen bidea zein izango den. Hori horrela izan zen edo ez zen, etorri, eta ikusi nola gertatu zen.
gizon bat, aizkora eskuan, eta kan. Hori horrela izan zen edo etzen, etorri, eta ikusi nola gertatu zen. Ara, hau misterioa, zer dekau mojoia, eo? Zenek etorrioteik hau honeaino? Guain bailanak mandu hartuta eamaten. Bueno, alkatea jauzatu barziot aurrena. Eta mendeak joan, eta mendeak etorri, hantxe bi gizon, Euskal Herriko altxorren zaindari, bejonde izuela arantzari. Hori horrela izan zen edo etzen, etorri, eta ikusi nola gertatu zen. Non ote zeudek Gerra Zibileko dokumento Jose Ortin? Hemen etziok ez dira aukitzek. Ia ziurtik eta ni hemendik. Ai bat dio Jose Antonio. Etorri aionea. Egia ote? Ez dek posible. Nik ez dut inoiz holako ikusi. Almundiala dek. I Jose Agustin, kristonologiko zainek. Honek urria balioik. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, 10 buru denean. Bi gizasan goitik bera. 4 buru alde banetan. Beste 4 ondigoa izkinetan. Txapela eta guzti zekatek. Herriak harria bere sentitu zuenerako. Jose Mari eta Maite eta Jose Mari harria behingoz herriari. Hori horrela izan zen edo etzen. Etorri, eta ikusi nola gertatu zen. Egun antzizurki larrai eta etorri zareten guztioi. Gaurkoa egun handia da guretzat. Euskal Herriasan bakarra den hilarri bat daukagu. Harri honek gure herriaren historia darama zuzelkaturik. Naiz eta ez dakigu zer gertatu zen zehatz-mehatz. Oldarraldi batean erosatuta, tximista jota, potxoak janda, elurteak harrapatuta, edo izoztuta diren pertsonak hartzen dira gogoan hilarrian. Oinarri bat egin dugu eta bere horretan jarri dugu. Ia ez dugu ikutu. Ilarriko idazkunak gehiago nabarmentzeko klere arrasteak bakarrik heldu ditugu. Bakarrak dira ilarri honen irudiak. Ilarriaren ondoan panel txiki bat jarriko dugu. Idazkunak hobeto nabaritzeko. Hemendik aurrera beraz, ondare historiko hau udaletxean izango dugu ikusgai. Mila esker etortzeagatik eta ondo izan. Hilarriaren misterioa, eta hori horrela izan zen edo zen,
ikusi duzue nola gertatu zen. Eskerrik asko, Zubimbizu ikastolako ikasleei antzakiegatik. Niri eskerra gure errekoalzioa buruz. Eta jarraian, bertso batzuk ekarri ditugu. Ez dira bereziki zizorkilekin lotura dutenak, baina dira, hilerriak pasa ditugu, eta haiekin bai lotura zuzena daukatela. Hemengo gure hilerria, 10 giza aurpegi zizelkauta omen daude, eta jarraian kantatuko ditugun bertsuak izenburua 14 heriotzena dute. Esan dizudan bezala, historia hau dakigula behintzat zizorkinen ez dago kolkatua. Omentzan Mendaron, Jose Larrañaga izeneko gizon bat, eta kondenatua izan zen hainbat heriotzengatik. Pelikuletan eta ikusten ditugu, Asensinoen serie horietakoak badiala, garai batean ere bazian, Euskal Herri nolakoren batzuk, eta hau goietako bat. Eta behin bere deskalabru horiek egin da gero espetxean zegoela, bertsolari bati bertsoak egiteko eskatu mentzion, bere ahotik, berak egindako heriotzak bertsotan kontatu zitzan. Ez dakit seguru zeintzen bertsolaria, Hernaniko bat izan zela pentsatzen da, baina tira, 1825 gertatu da, eta bertsore garaian dagoa dira. Kaio txak guztien baldin bait, kantatu ditugu. Zuek papera banatu ditugu, eta launtzen baldin bai azue, 8 bertso dietan ere ez darria segurunik eskertuko du. 14 heriotzen. Jose de Larrañaga tan ere numbria, Mendaron jaio nintzan, bertako semia. Amak egin bezala beste bat hobia, deskalabratua naiz munduan legia, alda izugarria nere maldaria. 1825an, 13. zan urriko hilian, Markin Etxeberriko altzi barrenian, atiak jonituen ongi inunian, baita ireki ere borondate honian. Estimatu ninduten konde bat bezala, silean eseririkan afaldu nezala. Nagusia eta bino ez zinen ginala, konformatu ziraden familia ala. Etxutik sartu nion berari puñala, oietik salpatu zan erillo igasi, nigandik alakorik ez zuen merezi. Alabak zuenian adiala ikusi, apaiza ekartzera bertatik zan hasi. Aizkora triste batez nion buru hausi.
23 urteko neskatxa gaztia, ez da bada lastima, ala tratatzia. Aizkora triste batez, muñak ateatzia, ez dago milagrorik, ni laster galtzia. Aixa merezi nuen, bertan urkatzia. Aurren aita alabak, azkenian ama, nire eskutik zuten, eriñotza bana. Orainak ordatzen naiz, gaizki egin dedana, erakutsi zadazu, arren ere jauna, nola pagatuko dan, honelako lana. Santo Kristo zurekin, konfesan adian, zer obra egin nuen, ni Katalunian. Lerida pasatuta, urrengo herrian, 5 lagun bizi ziran, bere familian. Guztiak hil nituen, Tabaren herrian. Pekatua zalare, ez nuan nik uste, bertatikan jartzen naiz, markazio eske. Kalabozo batian, bihotzetik triste, nere sententziare, bota omen dute, bingarrotea eman da, laurden duko naute. Euskal Herrin izan zen beste pasarte beltz bat, agian ez dakio, gure hilarriak ere olako historia bat eduki dezake atzia. Bueno, eta jarraian, hemen emango diot sarrera, gero plazan, ziminterioan hobeto esan da ikusiko dugun ikuskizunari. Bueno, gaztiak zeatenak, batez ere zuei, galdera ateingo izuen. Zizturkilean zeinak gaintzen du? Zu? Zeinak gaintzen du zizturkilean? Alkateak, ezta? Eta zuen etxean zeinak gaintzen du? Gurasoak. Behatzek eta ez dugu seinalatuko, bale? Gurasoak gaintzen du etxean, eta herri batian normalian alkateak gaintzen du. Ezta? Eta alkatea zergatik gaintzen du? Alkatea lako? Alkatea lako, baina zeratik da alkatea? Aukeratu duelako? Aukeratu egin duelako, ondo, jaki. Eta nola aukeratzea? Botatzen. Nola? Botazioa, hauteskundiakin, papertxotan jartzen dugu zeinek nahi duen gure herrian agintzea, edo agintu, gure herria eramatea behintzat. Baina hori gaur egun da. Leno? Leno zeinek agintzen zuen? Inorrek. Alkatea zanen semiak. Apa izan horreko bai agintzen zuen bai. Ondo. Baina alkateak agintzen zuen, baina alkateak adineo gehiago, kasu hartan, zizturkilean beste norbaitek agintzen zuen. Erregia. Jauntxoak zeuden zizturkilean, familia bat zeon, batez ere agintzen zuena. Zergatik? Txin. Familia horre zeuden diru pila bat, eta zizkan hemengo zizurkiko terrenuak, eta zizurkiko baserri asko ere familia horrenak zian. Eta, claro, nola diru asko zeukan, eta terrenuak eta zeuzkan, herritarra asko, bere menpe zeude, berak agintzen du, zizurkiko, askotan alkateak eta apaizak baino gehiago agintzen zunarek. Zer iruditzen zaizu da hori? Ondo? Oinetorreko baliz bat, kriston diru pila daukala eta zuri esaten izu, zu, hartu atxurra eta hasi, hor,
Delazian zulo bat egiten eta bilar arte ez gelditu. Gaizki, ez da? Ba, zizturkilen ere, jauntxo horrek aginduak ematen zituen eta batzutan askotan herritarrei asko ez zitzaien gustatzen haien harren aginduak emateko modua. Eta orain, joango beha zimiteriora eta Samilian eskolakoek, zuek bezala antzerkitxo baten bitartez, esplikatuko digute hobeto, zizturkilen zer gertatzen zen eta bereziki gertatu zen pasadizo bat kontatuko digute. Bale? Venga, anutza joango beha. Udaletxean parian esplikatu dizuet, zizturkiko agintea garai batien nolakoa zen gutxi gora bera, eta orain Samilian eskolako ikasleak, danak ikasleak ez izan noski. Samilian eskolako, antzaztuko digute, hemen zizturkilen gertatu zen pasadizo bat, horren inguruan, agintearen ingurukoa. Hau izango da gure bilatiko azken geltokia, antzerkia amaitzea, baina bukatu izat emango dugu gaurkoa, baina ez geha jungo horbe pintxo bat hartu gabe, gero pintxoak eta izango dira, nahi duna bintzat hartu izan. Bale? Nire aldetik besterik ez, Samilian eskolako artistek ikusten zaituzten, eskerrik asko, eta gero arte. Erdi Aroan gaude, Zizurkilen, eta bertan Donemiliagako dorretxea nagusi da. Bere menpe ditu herritarra. Bere menpe du Eliza. Eta bere esanetara du herriko alkatea. Baina zein da botere honen jabea? Donemiliagako markesa, Teresa de San Millán. Herritar maiteak, Donemiliagako markesaren ordenak aditzera ematen da. Oiak txitxaren bitartean, astarrak une egin arte, eta gatari harra egin hartio nik esandako egingo dela hemen. Eta nik hau diot, zuen gainetik agintzen dudanez, Zizurkilgo herritar guztiok egunean zehar markesaren lurretako laborantzak egingo dituzue. Beraz, ekin lanari. Mucho fenómeno. Herritar maiteak, Donemiliagako markesaren ordenaz aditzera ematen da. Oiak txixaren bitartean, astarrak une egin arte, eta gatari harra egin hartio, nik esandako egingo dela hemen. Eta nik hau diot, zuen gainetik agintzen dudanez, herritar bakoitzak bere guztaren erdia Donemiliaga markesaren dorretxearen atarian utziko duela gauerdia baino lehen.
Oioak txixe egin bitartean, atzo arrakumea egin arte, eta gatzari arra egin artio. Nik esandakoa egingo dela hemen, eta nik hauxe diot. Zuen gainetik agintzen dudanez herriko apaitzak gaurko meza goizeko 9etan emango duela, 12etan beharrean. Immobile patria. Herritar maiteak, Donemendebako markesaren ordenaz aditzera ematen da. Oio txiza egin bitartean, azta arrakumea egin azio, eta gatzari arra egin azio, nik esandakoa egin dela hemen, eta nik hasen diot. Zuen gainetik agintzen dudanez, markesaren gaurko siesta egin bitartean, ez dela herriko plazan festarik egingo, eta herriko alkatea arduratu dela hau bete eraztea. Hala izango ez balitz, markesaren morroiak algartuko genuke. Markesa glorifikazioan estengo! Festai! Herriak du arrazoia. Herriak markesaren kontrako salaketa jarri ondoren demokrazia gaiendu zen. Handik aurrera herriak bere agintariak aukeratzeko eskubidea izan zuen, eta markesak bere boterea galdu. Thank you.